Artziniegako jaien bigarren eguna da gaurkoa eta jai hauetako ekintza esanguratsunetako bat dugu oraingoa. Garrafa eta bonbona lasterketa. Minutu bat baino gutxiagoko marka lortu duzu, posik emaitzarekin? Oso posik, bai. Super posik, bai. Gure emaitzarik onena. Ez dakit entrenatzirik izan duzuen ere honetarako marka lortzeko edo talkoa latera da? Keba, entrenamendua urtez urte egiten dugu hemen goiko kalean. Gauean erreserbatu eta listo, klaro. Pasain urtean ezin izan genuen korrika, bueno, lasterketa hau egin. Euria egin hori da. Orduan aurtengo entrenamendua, orain dela 2 urte egin genuela. Esan duzue, erreserbatu egin zaretara nabai proba honetarako, orain hasten da orduan parranda, esan dezakegu? Bueno, erreserba atzoko txupeinazoarekin jaia zida eta... Eta erreserbatu, hori gezurra, baina bueno. Sin más. Ondo pasa genuen. Hori da, bai. Aje izatea edo ez determinantea da gaurko marka izateari begira? Ez. Baina egia da, aterik ez dugula, orduan aterik izan da hori. Horrek eragina izan du, ez? Bai, bariteke baiet. Posik lortutako markarekin? Bai, nahiko ondo, beste urte batzuetan agian ez dugu marka onena egin eta aurten uste dut marka oso ona izan dela. Entrenatzerik izan duzue honetarako? Atxoko gaua izan zen gure entrenamendua, bai. Zaila da parranda eta kirola uztartza, ze badaude kirol proba ugari, badago kronoeskalada, badago kuadrin arteko herri kirolak, zaila da Artziniegako jaietan jaia eta kirola uztartzea? Oso zaila, bai. Eta nola koordinatu egiten duzue hori, noiz edan, noiz entrenatu, ariketa fisikoa... Talde handia garenez parte hartzen dugu taldeka eta banatzen ditugu, egin behar ditugun probak. Batzuk edataz arduratzen dira eta beste batzuk kirola egiteaz. Bai. Hori da, bai. Alkate, esatari, Goma bi kuadrillako kide, zer zara, Joseba? Benetarik, ez daki, ja, polivalente. Bueno, ja, a ver, Goma bi da kuadrilla, bueno, oso urte dituz ja, bonbonak ja dira 30 urte. Klasiko bat, jaien klasiko bat, erabatekoa. Bai, eta ja da klasiko bat. Azkenan, hemen daude kuadrilla historikoak, Kortakikiz, edo Kalandraka, eta noski Goma bi. Eta, bueno, ni azkenean, hori, naiz alkatea, eta, bueno, hori. Bai, multifunciones, ez? Bai, zouma. Gaurkoan, bai falta zaizue, osaga importante bat izan dela balenen presentzia, ez? Bai. Eta hori ikusi da txapelketan nolabait bere kirol zorroztasuna falta izan dela hor egon zarete momentu batean... Bai. Bueno, claro, balen da klasiko bat. Eta gainera, bueno, hemen, beti txistea da Goma bi, claro, bi zarete. Ez, baina, bueno, bai. Beti gaude balen eta biok, ez da? Eta, bueno, aurten, bueno, joan da Salamankara uste dute, eta ez da baina gero hori, baibak txapelketan, bueno, balen da klasiko bat, claro. Jende asko, normalean joaten da ikustera playbacka, ikusteko bera, erari, eta bueno, da klasiko bat balen, bai. Bueno, zu daukazu bonbona lasterketaren errekorra, ez? Bai, hala da. 2006an, ez? 2006an, bai, 26 segundo. Ja, pasa dira ja 20 urte, ja. Bai, oso lasterketa polita, bai. Eta garaitzen duzu parte hartzen? Hori da asmoa. Alduan bitartean jarritu genaz. Zenuk uste dut hori ja dela erronka bat nire buruarekin. 76 urte dituzu, ez? Bai. Gaurkoan parte hartu duzu, zer moduz gaurkoan? Bueno, azkenean erditota, baina bueno, normala da, ja urrengoak izango dira 77, eta nik uste dut normala dela, baina oraindik gogoa daukat hori gazte garaian bezala. Gorputzak ez du barkatzen, ez? Gorputza ez, gogoa bai, baina gorputza ez, baina bueno, bai. Bonbona lasterketarako gogoak, parrandarako ere? Noski bai ez, bai. Atuko nintzen formal, txintxo, baina gauza eto. Reserbatzeko, ez? Hori da. Kontua da, nik aurrik egiten duela, Master B mailan, veterano mailan, eta atorri nian daukadala Europako txapelketa Madeiran. Orduan juerga eta... Eta oso bateragarriak, ez? Baina zatuko gara zeus ere egiten, bai. Zorionak eta ea urrengo urtetan ere elkartopatzen dugu. Hori da, eskerrik asko zuei eta gora Artziniega eta gora Aiara. Venga,